zehar ikatza goitik bera egiten joaten da. Vale? Beraz, sua eta temperatura altuak baita ere goitik bera joango lirateke. Eta hemen agertzen diren zulo horietan, egiten duguna da, bertatik airea sartzen da, gero eta zuloa handiagoak, orduan eta barneko temperatura handiagoa, sua piztu egingo delako, birgaitu egingo delako, eta kasu horretan, kontu handiz aritu behar gara, egun osoan zehar, baita ere gauez, zailago izaten dena, keak ateratzen duen koloreari begiratu behar diogu. Erreparatu egin behar diogu koloreari, izan ere kolorea bada adierazlea esaten duena, barruko egurra ikatz bihurtzu duten ala ez. Berez orain ikusten dena da, zuria baino grisera jotzen duen kolore horiek, eta oraindik ere falta zaiola adierazten du, urdinskara jotzen duenean esango luke dagoeneko barrukoa eginago dagoela eta urdinska eta oso volatila denean, orduan esango luke dagoeneko barrukoa egina dagoela ikatza, eta orduan zulo horiek tapatzeko moduan egongo liratekela, eta zulo berriak egin beharko lirateke beherago. Gero eta beherago joan, orduan eta denbora gehiago beharko luke, azpian egur kantitatea handiagoa dagoelako goian baino. Hauxe, momentu honetan esan dezakegu hau dela 3. eguna, eta 3. eguna pasata gero, oraindik ez gara txondorraren erdialdera iritsi, baina gu dagoeneko ikusten duguna da txondorronek egin duena da txikitu egin da. Eta oraindik ere gehiago txikitu behar da. Adituek esaten dutena da egurretik ikatzara pasatzerako orduan laurdena gelditzen dela. Hau da, nik 4 tona egur baldin baditut, ikatzean lortuko nuke tona bakarra. Bidean, ezetasuna, zelulosa, alkitranak eta bestelako osagaiak ere galdu egiten dituelako. Pues pica pica. Joseba naiz, Sanduzelaiko auzokidea eta Txondorra Sanduzelai proiektuko kidea. Sanduzelai auzoko alde zaharrean egongo ginateke, hain justu ere Arga parean, eta zehazki Gridias txaletean. Bazegoen hasierako ideia bat auzoan, izan ere, auzokide bat bazegoen urtero Usue inguru horretan ikatza egiten zuena, txondorra lantzen zuena, eta beti ibili izan gara bere atzetik, konbentzitu nahian, urteren batean posible ote zen auzoan egitea. Eta urten esan dezakegu, kasuistika eta ingrediente guztiak batu egin izan direla, eta urten posible izan da. Helburu bikoitza izango luke proiektu honek. Alde batetik izango litzateke, artisautzarekin lotutako betiko praktika hauek, askotan landa eremuetan ematen zirenak edo eman izan direnak orain arte bakarrik geuregana ekartzea, asfaltora ekartzea, izan ere pentsatzen dugu, ez dugu horretan informazio iturri nahikorik, baina pentsatzen dugu Arga inguru honetan baita ere, mendeak atzera egin beharko genituzke, baina baita ere praktika hauek emango zirela, eta baita ere Sanduzelain, zergatik ez, berreskuratzea hori, eta berreskuratzea modu oso berezi batean auzolanean. Eta jakin badakigu bizi garela auzo batean zeinetan saretze lan handia dagoen, elkarte eta auzokideen arteko saretze lan potente bat dago, eta Txondorra aitzakia polita zen baita ere sare hori indartzeko, eta auzoan dagoen saretze horri beste aukera bat emateko.
esango nuke hasiera batean proiektu politenak bezala konfidantzan eta gertutasunean oinarritutako proiektu bat izan dela, ez? Hasiera batean igual persona gutxi batzuen arteko ideia bat zena, gerora zabaldu egin zen, eta esan dezakegu auzolan honetan auzokide asko eta baita ere auzo talde asko ari direla parte hartzen. Bakoitzak eskaini dezake bere arloan edo bere kapazitatean dagoena, bere denbora tartetxo hori eskaini dezake, baina uste dut auzolan honetan, besteetan bezala, baina bakoitzak ekartzen duela txondorrera zerbait eta baita ere txondorretik eramaten duela zerbait. Nik esango nuke askotan geratzen gara txondorra piztuta dagoenaren argazkiarekin, ez? Inkluso gutxi dakigunok txondorren inguruan, eta ni naiz lehenengoa, ez? Asko ikasten arina prozesu guzti honetan beti daukagu behar bada gure iturri hori dela pelikula konkretu bat, estazio pelikula. Gertatzen dena txondor bat ez da bakarrik piztuta dagoenean, baizik eta aurretiko lan guztia, ez? Hemen aurretiko lan guztia izango litzateke proiektua adostea, proiektua lantzea, proiektuaren barruan antolaketa propio egitea, auzokideen aldetik, eta gerora ultzamatik 8 tona egur aritz ekarri ziren, horiek guztiak prestatu egin behar ziren, neurrira moztu, baita ere txikitu egin behar zen egur hori, eta ondoren etorri zen puzzle lana, hau da, txondorra piramide bat balitzan egituratu egin behar zen, hasiera batean egin behar zena zen txondor plaza prestatu, eremu seguru bat eta eremu zabal bat prestatu txondorra sartzeko, ondoren egurrekin egindako sare bat egin behar zen, eta txondorra horren gainean joango litzateke, piramide hori, gero lastoarekin estali egin zen, eta bukatzeko lurra bota zitzaion gainetik. Horrek esan nahi du, erdian tximinia bat eduki behar duela, eta azken finean hor badagoela ordu askotako eta egun askotako lana. Larun batean, auzoko egunarekin batera, txondorra piztu egin zen, eta bai izan zela ekitaldi berezi horietako bat, gainera iluntzean izan zen, jende askoren aurrean, eta nik esango nuke momentu polite izan zela. Hemendik aurrerako lana litzateke 10-12 egun piztuta egotea, piztuta dagoen bitartean ikusiko dugu baita ere txondorrak galtzen duela volumena, eta espero duguna da hemendik astebete, 10-12 egun horietara itzaliko dugu, gero reposoan egongo da edo arituko da tarte batez, eta ondoren berriro ere ikatza ateratzearena beste festa baten bidez ospatuko genuke, ez? Helburu hori da, eta nik esango nuke praktikan eta egunerokotasunean ikusten ari dena benetan ere balio izan duela eta ari garela horretan. Oso polita izaten ari da, prestaketa lanean, gainera koinziditu zuen oso eguraldi onarekin, nola bai goizean eta baita ere arratsaldetan adinez berdineko auzotarrak hurbiltzen ziren, baina batez ere adinekoak hurbiltzen zirenean zenolako, beraien memorian zenolako eragina izan duen proiektu honek, ez? Kontuan hartuta 60. mendearen bukaeran sortutako edo piztutako auzoa dela hau, emigrazio puntu handi bat izan zen, eta bai Nafarroako herri txikietatik eta baita ere Extremadura edo Soriako eremu askotatik etorritako horiek etxek dira gaur egun adinekoa diren horiek, auzokide horiek, dira beraien memoria nik esango nuke pildoratxo bat eman dugula, ez? Eta hurbildu izan dira eta kontatu izan dizkigute beraien txikitako eta gaztaroko esperientziak. Eta gerora ere argi dagona da txondorra aitzakia dela normalean, gure elkargunea, kalea edo eskolako patioa edo plaza baldin badira, txondorra ere bada topagune bat, eta aitzakia polita normalean elkarrekin lanean aritzen ez garenok batzeko, eta normalean sikeran urrunetik agurtzen garen horien artean benetako lan bat eta saretze lan hori sakontzeko. Berez, proiektua atzeratu egin da, gure asmoa zen justo auzoaren egunarekin bukatzea, baina tartean arazo batzuk egon ziren, arazo horiek konpontzeko denbora behar izan genuen, eta azkenean larun bata bai badela edo izan zela egun berezia, auzoaren eguna zelako, egun horretan auzoko jendea kalean zegoelako, nahiz eta hotza handia eta tarteka euria ere izan genuen, baina programazio horren barruan aletxo bat izan zen txondorraren piste hori,
Eta, bueno, pues esango genuke ez dela ere urteroko kontu bat, edo eta egunerokotasunean guretzako arrunta den zerbait, eta horregatik baita ere izan zuen plus hori edo, bueno, balio erantzi hori, ez? Aportatu zuena auzoaren egunari. Berez, aditu izan ez arren, baina egur kantitatearen arabera, orduantxe egun gehiago edo gutxiago behar izaten da. Egin dugun txondorra berez ez da handienetako bat, eta kontuan hartuta gutxi gora bera prozesua errespetatu egin behar dela, eta adituak ez garela baita ere, nahiz eta gure artean ere ikazkinen bat aritu, orduan poliki-poliki egin nahi dugu, eta kalkulatu dugu gutxi gora bera 10-12 eguneko prozesu bat. Prozesu horren bukaeran bai, 3-4 eguneko oste prozesu bat egon behar zen, utzi behar dugu, temperatura altu horiek poliki-poliki jaitsi daitezen, eta orduan txaiak prest egongo litzateke ateratzeko. Bai, asmoa izango litzateke, hori ez, txondorra bihurtzea, behintzat aste hauetan beste elkartoki bat, elkargune bat. Eta elkargunea izateko, txondorra muntatzen aritu izan garen prozesu horretan oso arrunta izan omen da meriendak egitea, auzokideak jaistea gazta zati batekin, eta konpartitzea momentu horiek. Eta hemendik aurrerako baita ere, arratsaldetan batez ere, programatu izan dira, batetik erraldoiak etorriko dira, bestetik baita ere dantzak arituko dira, merienda bereziak, ogi apurrak egingo ditugu, umeentzako baita ere ipuin kontalariak egon izango dira, eta bukatuko genuke baita ere festa batekin, eta festa horretan ikatza aterako genuke, baina beti ideia horrekin, ez? Kulturrekintzak ere bateratzea honi, eta aitzakia izatea txondorra elkargune bezala. Zelako egunak, hotzak eta estetasuna handikoak, gainera hemen ibai parean gaude eta estetasuna nabarmena da. Bai egia da, usualdeko eta antzin inguruko ikazkinak etorri izan direnean esan digutela paregabeko eremua dela, txondor bat jartzeko, eta egun guzti hauek antolatu izan ditugu turnoka. Turno ezberdinak egin izan ditugu, txondorrean beti auzokideren bat egongo da, eta posible baldin bada 2, goizean, arratsaldean eta gauean, tarteka baita ere batez ere goizez ikastetxeetako ikasleen bisitak edukiko ditugu, ja gaurkoan hasi dira, umeak etorriko dira, nerabeak etorriko dira, gaztetxoak etorriko dira, aekako ikasle veteranoak ere etorriko dira, beraz, egun mugituak izango dira, eta nik esango nuke iaia ordu guztitan jende taldetxo bat edukiko dugula hemen inguruan, txondorrari begira, baina baita ere bestelako gauza konpartitzen. Ultzamatik, orain dela 3 bat aste, Ultzamatik 8 tonelada egur ekarri genituen, kasu honetan aritzanak, eta proiektu honetan bide lagun bat izan dugu, Mutiloa erretegia dena, eta Mutiloa erretegiak egin duena izan da lagundu eta eskaini zigun laguntza hori egurraren bidez. Berak bideratu izan zuen, azken finean guk erabili izan dugun egurra ondoren ikatza bihurtzeko. Eta gure asmoa litzateke, egur hori jaso genuena, behintzat parte bat berari bueltatzea ikatzean. Tarteko prozesu guztia kontuan hartuta.